Arrastion Euskal Telebisten ikusentzule guztiok, zazpiak izateko minutu bat eskas eta Ljubljanara joateko garaia iritsi zaigu. Asteburuan ondo askio dakizue Euskal taldekin zegertatu zen Endesa-ligan, denek galdu egin zuten, eta ea Europako saskibaloi txanda honekin gauzak bere lekura ekartzen duten, bai Laboral Kutxa Baskoniak Istanbulen jokatuko du bihar, eta baita gaur Ljubljanan jokatuko duen Dominion Bilbao Basketek. Dominion Bilbao Basketek badakizute dagoeneko beti bezala lehiaketa honetan eman beharreko urratsa pausua emana duela. Joan den asteaz geroztik Oldenburgi irabazita, Kosta eta hori bai sailkapena bermatu zuten Sito Alonsorenek, eta geroztik albisteak daude. Aurreko astean ere aipatu genizuen, Sean Jamesen gainean gertatzen ari zena, eta azkenik bere ETT klausula hori indarrean ipini, Greziara egin du Sean Jamesek, eta lehendik ere hori gertatuko zela jakitun zen Dominion Bilbao Basket, badazpada merkatuan berehala mugitu, eta ordezkoa, hain justu ere, Ljubljanan zeresana ematen hasi zen gizonaren gandik lortu du. Mirza Begic, gaur minutuak izango ditu beltzezko gizonekin, esan behar dago gainera iaz, azaruan iritsi zela Gasteiza, orduan Hamiltonen ordez, eta orain pixka bate beranduago, baina urte baino lehenago, berriro talde aurkitu du, eta hau ere Gasteizik gertu, Bilbo nain justu ere. Sito Alonsok dudarik gabe pozik egoteko motiboa ditu, aldaketa hori egin izanagatik, ze merkatuan Begic bezalako joklari gutxi izango da, Sean Jamesen utxunea betetzeko, eta dudarik gabe Bogrisek momentuz, egoera hori aprobetxatu egin du, baliatu egin du, eta hor dira jokatu dituen azkeneko bi partida. Josean Aldalo, Arrastion. Arratsaldeon Iturriko, eta gustatzen guzti. Baloia dagoeneko airean dugu, jende askorik ez dago Estotitze arenan, besteak beste, Olimpia Ljubljanaren kantxa oso handia delako, kantxa berri hau, duela 2 urte ipini zuten, lehen gehiago izan zen, baina esateran induan, euren Tiboli zar horretatik pausua eman ostean, eta kontua gainera hartuta, Euroligan aritu izan dela duela gutxira arte, armaiak ez dira betetzen. Partida hasi eta lehendabiziko saskirak eta Ruofek eman dio Dominion Bilbao Basketi. Uste dute giroarekin arazoa daukagula, baina bien bitartean jarraituko dugu aurrera. Josean, joaneko partidan gertatu zena buruan daukagu, Talde gaztea da, oso vertikal jokatzen duena, Olimpia, lotxagabe, eta usteet ikasgai hori ere gainditu egin behar duela, multzoko lidertzan bukatu nahi duen Dominionek. Natorrekin, ikusita zegertatu zen Bilbon joaneko partidan, dirudi, zerbait ikasita izango dutela Sito Alonsoren jokalariak, ikusita nola joan zen partida hura, bazirudien irabazteko guztiak zeuzkala, baino alderantziz gertatu zen, eta, eskerrak, gero ibilbidea zuzendu zuela, eta, gaur aukera guztiekin etortzen da honera, egia da, Sean James ez dagoela, eta Herbelen utxunea handia dela, baina esan duzun moduan Begitzekin ikuste hor errotazio on bat egiteko gaurko partidan aukera daukatela. Behar bada jokua moteldu dezake Esloveniaren etorrera, baina hala ere beti ere berelna egiteko prest da. Eta partidu hasi beden bezala hasi eta gero, zer utzez zaizu bosteko hori ipin izana Sito Alonsok, Munburu ez dago esate baterako bostekoan, bosteko oso azkarra, eta ez da egite puntuak ez duten nahi dituen pilatu hasieratik Sitok beste behin, etxetik kanporari dela, Agian desgasteko lana egin, hasieratikan ikusita oso talde gaztea dela, eta bere etxean ere, lortzen dituela garaipenak, behartuta iristen da gainez talde esloveniarra, eta gaur nik uste aukera izango duela presio horren aurka jokatzeko Bilbao Baskete. Zaba Lesic saiatu da hor jokaldia burutzen, Lesicek ez zuen joaneko partidan jokatu, eta hori da Eurocup honetan galdu duen bakarra, dudarik gabe, ura da talde honetako ikurra, horbaitekin batera eta epagarria da, bertan zegoela lehenengo alegin egin duenean, baloi atzeraka badazpada atera du Ruofe, baina zuzenean etorri zaio baloi hori Lapornikik, Wright, aipatzeko da Wright gaur bostekoan ikustea, Rubniken ordez. Lapornik, berez jaurtitzaia talde honetara urten iritsi berria da, eta falta behartu du ondo gainera, Ruofen falta, Blaze Makovicek, joanekoan ere ondo aritu zen. Gaur joaneko partiarekin alderatuta, entrenatzaile esloveniarrak, bi joklaria berreskuratu ditu, eta beraz taldea osori dauka, ez ordea Dominion Bilbao Baskete. Wrighten jokaldi horiek,
ondo zaintzen ez direnean, normalean saria lortuko du Estatu Batuarrak. Bai, partida bikaina jokatu zuen Bilbon, ez? Bea da, saskiratzaile nagusia talde hontan, beak hartzen ditu nahi dituen ardura guztiak, eta 30 minutu jokatzen ditu batez beste partiduro, ez? Bueno, laguntzak izaten ditu defensako lan hortan, behin eta berriz ikusten dugu, ez? Blokeo zuzenetan 2-batekoa egiten diotela, laguntzeko urraiti eta erasoan nahi bezala mugitzen da. Oso zabale kokatzen dira erasoan esloveniarrak, eta gaur Lesicek lana izango dutu, baloiak beregana iristen ari direlako, baina gero normalean atera egiten ditu, hemen gertatu duen modua. Markagailuan 2-2, etxean 2 partida irabazi eta 2 galduta dago momentuz Olimpia, garaipenarekin sailkapena bermatuko du eta galdu ezkero bate daki ze gertaliteke multzo ero honetan. Jana, gaur ere partida proposa dauka, Joanekoa gogoan izanik, eta hor baloia banatzerakoan kontuz, balantzea azkarra dute esloveniar lotxagabe hauek. Dairiz Bertansek kontrasoa berditu bar izan du hemen, Janaren pasea txarra izan delako. Eta komeni zaio behar bada Dominion Bilbao Basketi erritmoko partida. Bai, orain arte ez diote uzten, ez? Janari 2-bateko defensa egiten diote behin eta berriz, dagoeneko 2 baloi galdu ditu, eta, bueno, ez du aurkitzen nahi duen erritmoa, ez? Noiz behinka azaltzen du bere kalitate guztia, baina badirudi patxada gehiegi erabiltzen ari dela, ez? Hasieratik. Ez du Buiesitxekin bat egiterik izan Lapornikek, talde oso gaztea da, 23 urte batez beste, eta pixkanaka aurrera begira ari dira taldea lantzen. Ondo zabali dago, bigarrengoa sartzen duen Bertansek. Honetan ere kale, baina Ale Suarezek inongo arazorik gabe errebotea jaso, eta gogoan izan ez dela oso jaioa errebote arloan, ez Olimpia, ez eta Dominion Bilbao Basket, lehiaketa honetan nahiko atzeratuta daude biak arlo horretan. Lehenengo hirukoa sartu du, Alex Rufek, gogotsu irten da hasieratik, eta gaur partidun bat burutzerik duen. Etxetik kanpora, hirukoen marratik zenbabidera asmatzen duen Dominion Bilbao Basketek, aipatu beharrik ez dago. Ez porzentai zoragarria lortzen ditu talde honek, eta pentsatzen dut gaur ere asmatzen badu hiruko marratikan Olimpiak asko sufrituko duela, ez? Bueno, defensan zerbait gehiago dela badakigu, baina hasiera-hasieratik presioa eginez ikusten dugu, ez? Talde zuria eta ez hori bakarrik. Gero buruzko jokaldi guztietan 2-bateko defensa egiten dute, laguntzak ere bai, ondo, zentzudun jokatu beharko du Dominion Bilbao Basketek. Ez da erosoa girori gabe partidua kontatzea, hemen apenas entzuten bai dugu ze gertatzen ari den kantxako zarata behar gedu. Jana, ez, errebotea Lesicek itxi nahi zuen hor, saiatu da Ale Suarez, baina borroka horretan irabazteko gutxi zeukan, lekua lehendik ere serbiarrak hartuta zuelako, right, hasierako bostekoan jarri izana, esan nahi du Olimpiak asko duela jokoan partida hontan eta nahi duela hasieratik, Joaneko partidaren erritmoa berri hori inposatu. Momentuz Buiesic hau ere serbiarra taula azpian nagusitu dena. Bikoetan talde oso eraginkorra da Olimpia, hirukoetan berriz Dominion Bilbao Basket. Borroka horretan noren alde egingo zenuke, hor berriz ere Janak baloia eman duen bezala. Oso bigun ari da jokatzen. Makovicek aurreratu egin ditu esloveniarrak markagailuan 6 eta 5, dauneko 5 minutu joan zaizkigu, puntu gutxi eta huts asko. Tensio gehiago nabaritzen da talde zurian, ez? Defensako lan hortan, eskuak mugituz, paseko marrak zainduz, 2-bateko eginez, eta orain arte, Dominion Bilbao Basket lasai antxean ikusten dugu, eta baloiak ematen, Bai, baloi gehiegi eman ditu, dagoeneko. Egia esan ez dauka ezer jokoan Dominion Bilbao Basketek, baina gogoan izan etxetik kanpora oraingoz partidu guztiak irabazi dituela, eta ona litzateke horrela bukatzea lehenengo fase hau. Lehenengo fase honetan dagoeneko egin beharrekoa egin duen arren. Lehenengo aldaketa egin du bien bitartean etxeko entrenatzaileak, eta Munburu ere uste dut kantxara datorrela, Jana ere aulkira, eta hor behar du izan Raul Lópezek. Hala da, 2 aldaketa egin ditu aldi berean Sito Alonso. 6 eta 5. Raiti arnasa ere ematen diote bere taldekide, baloia igotzerakoan, baina gero erabaki behar du. Eta Lesicekin daukan elkar ulermena pikanrolean, hori gaur zaindu eta atentuz, zaindu beharko du Dominion Bilbao Basketek. Suarez hortarako da behar bada proposena. Azkarrago delako, jarraipena egiten atzeraka. Bai, ondo mugitzen da, ez? Defensa horretan,
Eta, bueno, aldi berean ikusita ze talde harina dauka momentu honetan Ljubljanak ondo irutu zait, ez? Agian... Libre dago, aske zegoen right. Inongo arazorik gabe, bakarrik utzi dute. Ze blokeoa Mumbruk eta falta Mumbrurena izango da. Kazaki zaharra jotzen Mumbrui. Hemen garbi dago, joklari gazteak behar bada liskarrauetan ez direla sartuko, baina hor Zagora, Zakiz eta Lesic trebatua dira eta badakite nondik nora jo behar duten, kontuen izan da zer duten jokoan. Baina ikusita nun dauen jokatzen eta zer gertatu den kantxan, nik uste dut Mumbruren keinu horiek sobran zidera. Sartu ala falta egin eta azken baten baloia ematea da hori, beste baloi bat. Eta jo gehiagi gustatzen Mumbruri aurkitikan irtetea, ez? Zergatikan horrelako proposamena hasieratik Sito Alonsorengan, ez dakit Sito Alonsok erabaki du hori egitea. Hori izan dizu, kontuz gizonekin, blokeo eta jarraipen egiten jaioa delako eta asko bilatu eta aurkitzen dute bere taldekidek. Kasunetan, Robatek lortu du hori, joaneko partian ere agertu etzena Miribilan, lesionatuta zegoelako, Bogris, Zakisekin gelitu da, buruz-buru jokatzea ez da usartuko, Mumbruren etorreren zai gelitu da, baloia batetik bestera, ea bertan segirugarrenean bai. 10-8 lehenengo hirukoa letoniarrak, kosta izan zaio, hirugarren ahaleginean etorri da, lehendabiziko saria 6,75 marratik bertan zen alde. Bidara matza dagoeneko dominionek, pentsa 8 puntuietatik, 6 kanpotik. Robat. Baitek erakutsi dio bidea, eskubitik sartu oso errez eta ondo banatu. Zakiz da zintzilikatu dena, lo dago momentuz, atzean dominion. Oso saskibaloi erreza jokatzen du Olimpiako taldeak, Olimpia Ljubljanak eta ez hori bakarrik, ez? Ausart eta dimentsuz jokatzen dute, ez? Konzeptuak erabiliz. Behin eta berriz, ez? Nahi bezala jokatzen dute. 6 metrotik Raul Lopezek, ez? Errebotea bertan sekartu, Rauli eman, Raulek pauso eman, ondo banatu, eta hor Bogrisek ederki bukatu jokaldia eta gainera falta Robatena izango da. Garbia, ondo jokatu du hor, ez? Zentzudun, keinu bat egin ondoren ikusi du, ez? Amuari heldu dio hor jokalari gazteak eta Bogrisak aukera izan du ondo bukatzeko eta gehigarriarekin lortzen duen hiruko jokaldia. Lehendabiziko 5 minututan ez bezala, badirudi hasi dela bitaleak erasoan behintzat eroso jokatzen eta hor uste dut Dominion Bilbao Basketek pauso bat eman beharko dula atzean bereziki partio honetan garaile irten nahi duela erakutsi dezan. Horrela utzi du momentuz markagailua Bogrisek, 12 eta 11. Eta komeriak. Bai, hor Mumbruri bultza egin dute, lurre erori da, eta oharra jaso du, ez? Bada espadare. Geller, Belgikarra da, epaile nagusia, hor ikusten ari zareten gizona. Aldaketak berriro Sito Alonsok, orain bertan skendu, eta kantxa irten da Todorovic. Zakisek banatu, Lesic, nola edo ala, ez zeukan errebotea Almenik hor Olimpiak, ondo itxidu, errebotea Alex Mumbruk. Markagailuan aurreratzeko erasoan ari dira orain beltzezkoak. Sistema agindu du entrenatzaileak eta hori indarrean ipini nahi du Raul Lopezek. Ederki. Bikaina. Hala ere oso labur. Defentsa gainditzeko inongo arazorik ez, eta gero bukatu egin behar zuen. Konfiantza soberan. Lesic, Zakiz, pase horiek ezin dira inundik inora, inolaz iritsi den bezala. Bogrisen hutsa handia. Bai, despiste galanta, ez? Horri ikusi dugu, ez zeukala, ez? Ondo zainduta bere aurkaria eta pasea bikaina izan ondoren beak ere hor 3 laurdenetan defenditu behar zuen, hori ez da gertatu. Hori ez ezik orain erasoan falta eta aldaketa bide batez, lehendik ere prestatua zeukan, hortxe duzue Mirza Begic, 2 metro eta 16 luze da, 118 kilo, Olimpia Ljubljanarekin 3 denboraldi eman zituen, gero beste hilabete batzuk, iaz, hain justu ere, hemen entrenatzen izan da NBA-ko abenturari bertan bera geratu zaionetik, ez da oraindik ere bere gorputzaldirik onenean, sasoirik onenean, baina dudari gabe, lehenengo egunetik, erakutsi behar du, baliagarria eta baleko joklaria dela Dominion Bilbao Basketentzat. Arazoak hemen ditu, Alex Mumbruk. Falta teknika jaso du, ez? Ez dago hasiratik. Ez dago partian sartu. Ez.
sartu ala falta egin du blokeoan, gero liskarra izan du hain justu ere Zakisekin, eta orain teknika adirazita, ara markagailua nola ipiniko zaion Bilboko taldeari. Eta estilo hauek, norbaiti mesegitekotan etxeko taldeari egingo dio. Bai, seguru, bai, ez tensio gehiagorekin ikusten dugu, ez? Gehiago dauka, jokoan ere, Liubenak, eta normala denez, ez, etxean jokatuz ari da, eta hor ere nahiko du lortu, ez, albaldin badu ziurtatu, ez, jarraitzeko aukera, eta horren bila datoz bain hemen aholkoak banatzen Raul López patxada jokatzeko, eta lasai. Bai, markagailuan ez da Urruti Olimpia, eta azken baten Dominion Bilbao Basketek behar duena da bere jokoa egin. Oain arte gertatu ez dena. Txeuze bedatzi zenbakidun gazte hori. Mesicek, 5 urterako fitxatu du Olimpiarekin, eta ez detuzte 5 urtoie beteko dituenik, sekulako doaiak dituelako. Eslovenia arrobi oparoa da. Luka Doncic Madrilen dago. Badago beste jokalari gazte bat, Gasteizen. Eta Mesicekin batera, badago bigarren bat, Olimpia honetan ere. Denak oso gazte. Todorovic, 17 eta 6 puntuko aldea markagailuan, Suare. Lekua eta ondo horre pantaila egin dio, primeran gainera Begicek, Mumbruri, puntua pilatzeko gizona aproposa da, Bai, eta Begicek nik uste eta asko lagunduko diola, ez, blokeo zuzenarekin Mumbruri. Ikusteke dago, ez, ze ritmoa ekarri duen Mirza Begicek, baina, bueno, jokalari interesgarri iruditzen zait, ez, 2 metro eta 21 zentimetroko jokalaria hor barrukaldean jokatzeko, beheko zutoinean. Zakisen nahiko lan badauka, Haren markaketaz arduratzen, ondo atera du Raulek, Ales, Suarezen irukoa, 20 eta 17, pixkanak ari da bere onera etortzen 6,75 marratik Dominion Bilbao Basket, eta irukoiek sartu behar dituztenak agertzen hasia dira. Nola nahi ere, saskia trukatzen ari dira, eta behar bada markagailua daukagu, basiran Dominion Bilbao Basketek baloi asko eman dituelako. Goitik bera, Zakisek egoera hortan baloia horrela jasota, nekez sartuko zuen saskian, Rundniken falta bitartean Raul Lopezi, eta berriz diote partidu bat soinuri gabe, Hamazazpi urte jarraian izan zen Euroligan, duela 3 denboraldi arte Olimpia. Diru arazoak taldea ahuldu eginarazi zuen, eta ez hori bakarrik. Etxean zeukan nagusitasuna ere, iaz esate baterako ez zuen, lehen aldiz txapel bat ere eskuratu. Horrek adierazten du zenbat aldatu den egoera, tala ere 3 urtez jarraian Eurokopan ari da. Urtero, orain arte behintzat, last 32an izan da. Oraindikan ez du hori bermatu eta gaur irabazita lortuko du hori. Baina Dominionek berriz etxetik kanpora jarraitu nahi du bere horretan agintzen. Hora Mirza Deic, lehendabiziko puntuak dira. Izan ere jaurtiketa libre marratik, fidagarria da oso. 29 utzi du markagailua esloveniarrak, jaiotzez bosniarra den arren, eta kantxara bien bitartean Borja Mendia. Minutua bereganatu aurreko astean esan genuen bezalaxe, eta gainera bere lana txukun egiten ari da, bereziki atzean. Gero eta hobeto ari da jokatzen, ez, eta ikusita gainaz, Mumbruren partida orain arte 2 falta da teknika bat, 3 faltarekin nik uste dut zentzudun eseri duela, Rorsito Alonsok ikusita gainaz oraindik zenbak biltzen da. Suarezen falta Zagoratxi. Hamago segundo geratzen dira lehenengo laurdena bukatzeko, eta oraingoz ez dugu txarte bat berare izan. Hartara publizitatea zain daukagu, baina geroxeago gertatuko hori partida berotzarekin batera nunbait. Berdintasuna handia ikusten ari gara lehenengo laurden honetan, ez? Akatsak alde batean eta bestean, hasieran ikusi dugu gainaz, ez? Ze bostekoarekin hasi duen partida zitu Alonsok,
segituan zuzendu du, ez? Aukerak eman dizkio bostekoari, baino ikusita ze defensa biguna erabili duen, aldaketak egin ditu eta geroztikan nik uste dut partidan hobeto murgilduta dagoela, ez? Dominion Bilbao Basket. Zagoratz, Lebligan ibilbide luzea izandakoa da. Eta urten lehen aliz deitu zuten Esloveniako selekziora. Eurobasketean izan zen bai, baina jokatu batez. Gana, berriz ere kantxan, Todorovic, barrura jokatu du. Mumru dagoen lekura. Horretze oso urruti zegoen, beraz ezin urreratu. Nahi duen moduan orain bai sartu, nahi zuen lekuan, baina dagoeneko jabetza gainean zen. Eta lehena indio keinu bat ba, Janak Mumbruri. Bai. Eta baloi hori berriz ere barrua sartzea eretzukan zentzu ondirik. Amaitu da honen beste lehenengo laurdena eta momentuz azpiti da markagailuan Dominion Bilbao Basket. Baina egia esan, uste dut oin hartzen balin badu partidu hau irabaz dezakela, hori bai. Union Olimpiarentzat hilala biziko neurketa da. Aurtengo Eurocup honetan, dagoeneko 10 dira sailkatu diren taldeak last 32ako, gaur behar bada beste batzuen izen agituko dira zerrenda horretara, eta gaur espalin bada dudarik gabe urrengo astean, azken jardunaldia jokatuko delako lehenengo fase honi dagokionez. Eta beltzezko gizonekin jokatu duten hainbat jokalari, gaur behintzat zer esana ematen ari dira, eta hoien artean dudarik gabe Uniskazaren ari den Kino Kolon, ze lortu duen hirukoitz bikoitz hori ez da lehenengo aldia aurten, eta zenbakiak uzten pilatzen jarraitzen du Kino Kolome. Unixen garaipenean zerikusia izan du gaur, Gudunosten aurrean Unix dagoeneko sailkatuta dago, baina Kino Kolonek partidua osoa jokatzeaz gain, araze zenbaki 15 puntu, 11 errebote eta 13 asistentzia. Espainiako selekzioaren ateak jota joari da, Bai, noski bai, horrelako denboraldia betetzen badu, iaz ere zoragarri jokatu zuen eta badirudi aurten hobekuntza, ez? Nabaritzen zaiola eta bideztatik joan Auskalo. Todorovic lo berriz ere, Rubniken eskumuturraren berri badaukagu. Gorputza falta du antolatzaile jaurtitzaile horrek, eta gainean espalin badago markatzailea dagoeneko bitan asmatu du Rubnikek. Orain Mesicek astearen falta etorri da. Hogeita lau eta 19, hauxe da Olimpiak berriro izan duen, izaten ari den alde nagusia, eta Begitzeko uste petrolea lortuko dela, behin baina gehiagotan ze leku hartzen duen bakoitzeko, ez Budietitzek, ez da Zakisek eta Lesitzek ere ezin izango dute, gelditu. Falta egiten ez badute. Ez, hemen ikusi dugu, ez, plano motze hortan zenbateko aldea ateratzen dion, beko zutenean jokatzeko aukera asko izango ditu gaur Begitzek. Eta partida proposa, sistemak lantzeko eta Begitz ere sartzeko, ez taldeko jokoan. Hor duzu, errez asko, oso ondo gainitu du Budietitzek, eta serbiarrak ezin zuen berriro falta egin, bat egin duela gutxi. Eta negatuko Begitz baloi horiek jasotzen. Eta ikusten badu ez duela jarraitzeri, betire pase maileuna da. Baloia banatzerakoan, pivot posiziotik. Bai, falta. Jamesekin konparatuta oso jokalari desberdina dela, hori badakigu, ez? Baina doai izugarri ditu, eskarmentuare bai, eta nik uste dut fitxaketa bikaina lortu duela, ez? Denbora gutxian Dominion Bilbao Basketek. Dena den, beste modu batean jokatu beharrean da Dominion erasoan, baina bai mehatxua bihurtzen da, ze arazoa balin badago kanpotik jaurtitzeko, betire referentzia zintzoa da, lehen Rubnik, aipatu dugu, eta Rubnik berriz, kanpotik, irutik iru daramatza. Mesicek. Ondorain Todorovicek eutsi egin dio, berriro Rubniki eman, blokeoan Buzetic, eta hoien mozketak sarri egiten ditu Olimpiak, ondo mugitu dira defentsan orain bilbotarrak, eta ies egin dio baloi horrek, hain justu ere Nikolitsi. Eta Jana oso gaizki orain arte, ez? Defensan tensioaren falta nabarmena, ez? Ikusten zaio. Borja berriro, Bai, laguntza eginez, hor eta defensa bikaina bete du, ez? Borja Mendiak. Eta hor da lehengo aipamena, errepikatuta irudietan orain. Zerrez, falta Budietitzek eta ez dakiz zer egin nola eutsi, haze sarrera izan duen Mirza Begitzek. Orain arte, Dominion Bilbao Basketen jokatutako aurreko 8 partidatan baloratuena egin zen, eta gaur nonbait
Jamesen bide beretik estrenekoan jarraitu nahi du Mirza Begitxek. Bai, badakigu gaina ze azkar mugitzen den, ez? Oso jokalari azkarra hor bizkarrez jokatzen, buelta erdi hori gelditzeko zailtasun izugarri izango dituzte buruz, laguntzarik ez baldin badago. Bai, 3 metrora utzi ezkero baloia dudarik ez. Bai, eta sistema honetan ikusten dugu, ez? Lau jokalari daudenela, ez? Jaurtik eta libreko marra goitik, eta bea bakarrik dagoela. Laguntzak oso urrutik gelditzen dira, eta baloia jaso ezkero behin eta berriz jokatzeko aukera izango du. Hoxean lehenengo partido baino ez da, baina eta egokitu beharra dago joklari hori taldera, baina Sitok esandakoa ekarriko duko gora. Bueno, hain Mumbruk baloia kendu egin dio Nikoli Txilegez, eta falta, kirolgabetasun falta da. Azken joklaria zelako, hor araua ipini dute indarrean, epaiek, esaten ari ditzen Sitok botokako hitzoiek, Jamesek alegin behar zuela jakin bezain pronto. Etorriko dena, James hobetuko du, eagia den. Bueno, Jamesen lana bikaina izan da, ez? Akats gutxi egiten dituen jokalaria da, eta hori ikusteko aukera izan da. Utxartea du. Kaj igramo? Pa za Zagija je gre lepo, vidiš da ga krije gunta malo. Ajde, jebemo šunce, ajde. Mirza Begitxek 7 minutu, lau minutu daramatxa kantxan, eta 4 minutuetan 7 puntu sartu ditu dagoeneko, 2-2, bikoetan, 3-3 jaurtik eta libreetan. Dagoeneko 10 puntuko valorazioa. Horrekin egan egiten hasiko alda Dominion Bilbao Basket, bereziki Alex Mumbruk lapurretan egin eta kirolgabetasun falta hau jaso eta gero, 27 eta 26, momentu batean Rudnikek argi gorria enuk esango piztu dueni, baina bai kezka txiki bat, 3 hoiekin. Eta dagoeneko hortxe da, Dominion Bilbao Basket, orpo-zorpo markagailuan. Bat goitik ere Olimpia, Todorovic, ondo zabaldu, falta erasoan. Ez dukan beharrik, ez, horrela jokatzeko. Kanpoko pasea bazeukan, ondo zainduta zegoen jana, baina mugimendu txiki batekin hori jokatzeko aukera, Begitxek ere blokeoa prestatuta zeukan, eta tartetikan joan da, eta laguntza bikaina eskaini du horrez, Makovicek. Zakiz da orain Begitxen gainean ipiniko dena, ze Buietitxek ezin izan dio eutxi. Erasoan Olimpia. Zakiz erditik, kanpora jokatu, Runik banatu, eta Zagoratxek oso azkar jokatu nahi zuen, Mendia baino luzeago dela kontuan hartuta, Mendiak ala ere eutxi egin dio, eta Mendiaren lana txukuna da beste behin, ze aurrean daukan gizona bera baino luzeago izan da ere, lortzen du lortu berrekoa. Aurretik ipini du Ruofek Dominion Bilbao Basket. Hasieratik etzen markagailuan agintzen ari, 2:05 geroztik. Rudnik, orautsi egin du defentsa, pasea azpira Zakisi eta oinera bota dio baloi hori. Laguna, adiskide, ez da izango Rudnik. Ez, tensio hondiz hasi du partida, ez, Olimpiak, baino ikusten ari gera, ez, talde esloveniarra gehotza okerrago aldi dela jokatzen, ez, errotazio batzuk egin ondoren, Sito Alonsok lortu du defensa hon bat ipintzea kantxaren gainean, eta gehoztikan zailtasunak ditu ondo mantetzeko partida. Eta zema balintzatzen ari den Begitxen etorrera hori. Errebotea ez du ondo zaintzen Olimpiak, jakitun da Dominion Bilbao Basket eta erasoko errebotea jasotzen ari da, kasunetan bertan zigokitu zaio hori egitea. Right, kantxara bueltatu behar izan du, kanpotik Zakisek. Eta jo gehiagi gustatu defensa hori. Bakarri zeuden. Ez dezagun naztu talde honetan edozein daukala gaitasuna jaurtitzeko. Zana, handikan agertu etzaigu, ze punturik ez du sartu. Begitxen, 9. bien bitartean, 2. birrintzea. Bai, buruz ezin dute gelditu, ez, eta oain sisteman bidez hasi dira 2-bateko defensa eginez, hemen jokatu du pick and rolla. Normalean barrukaldea jokatzen du, ez kanpokaldera, ez, pick and pop ez du jokatzen askotan, baina noiz bien jokatzeko ditu baia baditu. Baina saskitikan gertu ikusten badu bere burua, birrinketak behin eta berriz egingo ditu. Zakiz, pasean hori eman etzekien hor, genean aurkitu du Laporni. Euren
jaiotasuna, jaurtiketan hemen dugu berriro. Lapornikek bikoa nola sartu duen. 94%ko portzentaiak orain arte. Hau da, txapelketa honetako laugarren portzentairik onena, emankorrena. Bertans, bigarna sartuko aldu, bai. Laguntza preseukan bieta batekoa jasotzeko Begitxek eta erabaki du, ez? Irekitzea oso ondo mugitu dira kanpokaldetikan eta Bertansek etekin izugarria lortzeko aukera izango du. Esan dugu ba, Begitxen beste gauza honetako bat hori dela, baloia banatzeko daukan gaitasuna. Hor aurrez daukan Bertans, eta baloia eman eta ara nola utzi duen markegailua letoniarrak 31 eta 35, aldaketak berriro, talde batean bi, bestean ere beste bi. Zangoratzen falta, Borja Mendiaren defensa bikaina berriz ere, eta erneatuta, Zangoratz. Gorputz gutxiago, baina kokapen hobea eta gogoa ere bai izango nukenik. 80 Dominion Bilbao Basket, lehen aldiz ari da kantxa dotore honetan. Dula 5 urte estreinatu zuten Eslovenia eta Espainiako selekzioen arteko partida batekin, lagun arteko partidarekin. Horraitek jaso du errebote hori. Ondo Ruof. Eta orain kontrarazoa bestaldean da eta oso ondo eraman da gainera. Bila hortiketa izango ditu Dairis Bertanse. Kirolgabetasun falta eskatzen ari zen, izan zideken, Osta bai. Hanaren pasea zehatza. Ba, bigarren utxartea ez da egite iragarkiak zain ditugun, ala balin bada, isildu egingo gara. Prvo se treba sestaviti v brambi, prebijati te blokade, na vseh blokadah pride Bertans kamor hoče. Markagailuan aurretik dira beltzezkoak orain, Begitxe sartzearekin batera Sito Alonsoren taldeak gora egin du eta ematen du horrekin ez dela konformatzen, oraindik gehiago nahi duela eta pixkanaka alde egiten hasia da markagailuan. Eta bitxikeria da, baina bitxia da esan nahi dut, Josean, etxean Olimpiarekin gertatu dena orain arte. 2 partida irabazi eta 2 galdu. Noren kontra irabazi ditu biak, Alemaniako 2 ordezkarien aurka. Eta noren aurka, barkatun, eta Alemaniako ordezkariekin galdu esan nahi dut. Eta irabazi, Nanter eta Trentoren aurka. Ustez, multzonetan, Dominion Bilbao Basketekin eparean hilibar ziren bi taldeak. Bat bai, baina Nanterrek egin duena, bigarren itzulinetan behintzat, sinistezina da. 3 partida jarraian galdu, atzoko ere Oldenburgen aurka galdu egin baizuen, eta agian ez da zailkatuko Oldenburgek hartu diolako aurrea. 33 eta 37, Ljubljanan estotzitzen, pabelloi dotore honetan, Iboli aspaldi utzi zuten esloveniarrek, baita ane azpian zuten izotza ere. Partida hasieran Elesitzekin, Olimpiak hobeto jokatu du, eta minutu asko egonda bigarren lehor honetan aulkian eserita. Berriz ere kantxan da Serbiarra, falta erasoan da, Bai, blokeoa mugitu duelako. Epaileak oso zorrotz ibiltzen dira, ez? Hor defensa ondo kokatu baldin dago eta erasoko blokeoak mugitzen badira normalean zigortuta izaten dira. Olimpia daukan talde egitura honekin, dudari gabe txinparta iristen zaionean, hori da arriskutsua bihurtzen den gakoa. Dominion Bilbao Basketek aldiz, behin erritmo bat hartuta gehiago iraundek zake. Jarraikortasun luzeago eman alegia. Beraz, Olimpiaren susperrali horiek zaintzea, espada ona litzateke. Borja Mendiaren falta, ze bain Lesitxe hortzeukan eta bai arazo handiago izango duela bilbotarrak. Entrenatzaile laguntzaile 6 urtetan izan zen Olimpian. Gaur egun Olimpiako entrenatzaile nagusia den gizona. Txapela izango zen agian, bai. galdu egin dugu. Bogerizi. Makovitzen txapela oker espalimanago. Hemen ikusiko dugu. Bai. La falta ez dakit. Besoa jetxi du, Eizterakoan. Hana. Kulturik ez oraingoz. Bertans. Mendia. Barruraino.
Lendabiziko 2 puntua partida hontan. Oso ondo aprobetxatu du horrez, abiadaz jokatu du, baloia eskuartean jaso ondoren, aukera izan du ez, pasabide txiki bat aurkitzeko eta azkar bukatzeko jokandia. Right, Zakiz baloieske, itxi zaio pasea, kanpoan Lapornik zai, hortxe da, ondo bidea itxita Bogrise, baina kanpotik bestaldera egin dute esloveniarrek, Lesic, Nozke falta egin diola Borja Mendiak. Ez dakit Borja Mendiak edo laguntzan, ez, hor Rufek, baino... Alare joklari batek egin behar ez duena, egin du hor Lesicek, eta bien bitartean isili, lendabiziko 3 puntuak sartu ditu Kleb Hanak, 33 eta 41. Azkenean bere zenbakiak beteko ditu, seguru. Beti ere irakurketa egoki egin behar du norberak. Baloia zuzenean jaso du Bertanse, kontrarazoan, badator, Mendian zegoen begiratu, eta ikusita hor pasea, de falta egon dela. Baina... Saskirak eta ere arraro xamarra izan da, ez zintzilikatuta, Uztaia bekaldetikan, baleko eman dute, ez dute zer adierazi. Hau da, jokatzen. Jarraitu. Jarraitu adierazi dute hor epaile. Ruof, falta jaso du. Behian izan dela. Nakovitzen pertsonala da, 3. da honeko. Bai, abia da hontan nik uste guztia irabazteko daukala, ez, dominio Bilbao-Basketek ezin dute gelditu transizioa eta kontragrasoa, ez, dominio Bilbao-Basketena, eta hor asko sufritzen ari da Ljubljana. Aresten epatu bezala, komeni zaio partidu horrela ipintzea edo tamaina honetako jokaldiak harrapatzea dominio honi. Joan asteak etorri, eta taldea Europan behintzat gora doa. Ligan emaitzak beste modu batean ipini zaizkio. Eta egia da, Fuenlabradan igandean, larun batean galdu arren, susperraldia etorri zen, berandu behar bada, eta itxota behar bada iritsi zen azken txampara. Baina hor ere, txampona irean dagoenean, zorte apur bat ere behar izaten da. Lesicek ondo neurtu ditu urratsak, eta Saskirak eta serbiarrak. Errusiako ligatik iritsi da urten talde honetara, ze jokalari gazteak ditu Olimpiak, eta trebatuak behar zituen aldi berean Podonic jaunak, eta horietako bada Lesic. Lesic, Zagorac eta Zakiz. Hori dira trebatusuna emango dioten 3 gizonak, Wrighten ekarpena ahaztu gabe. Eta Wright oraingoz ez da dominatzen ari, gobernatzen ari partida. Pass the ball, Shua, cut, dunk. Now we play against Lesic, against the number 15. We have to play to punish him. So we play Chippy, handoff. Look, handoff, that is here. Okay, and Georgios, listen, Ru, clear out, Georgios, head, go. Eta hau lehen epatu du jokaldia eta arrazoi zenun, Bogorisen falta izan da. Mendiak oso ondo eutsi du hor, besoak goian zituela, baiek ez dute adirazi ezer jokaldi horretan. Lesicek ere arrazoia zeukan. Bai. Lesic bera zigortzeko, eskatu du txarto honetan, erasoan ari denean dominioen Bilbao-Basket, hori eskatu du Zitok. Eta oraingoz, markagailuan aldea lortu du, 10 puntu duela gutxi, orain 8 puntukoa. Atsedenaldira bidea, minutu eta 20 segundo pasatxo, lehenengo zatia bukatzeko, Bogris. Hori zen jokaldia, Baloiek sartu egin behar dira, Wright. Du presari nahi, sistema agindu du. Zagoraz deitu. Jana lurrera, Wright ere bai, baloia jaso du Bogrisek, pasea azkenik Ale Suarezi eman, Bertans. Jana, Sito Alonso zer dioen, hor begirari zen, eta patxada eta jokaldi luzea agindu du Sito. Beraz, baloia, ara nola babesten duen, edo babestu duen Janak. CRS apurtu duen, dena begirari ziren, ez da Sitoren gana edo zer, eta ahako batean ora gertu da mozketa hori, eta Bertansi asistentzia Janak. Puntua jasotzen ditu Olimpiak,
dudari gabe. Hor da lehengo jokaldi bera, denak lo, bizkarra rapatuta defentsa horri, dena den ez dauka, partiduak ez dauka jari horik, ze etenaldiak orain badauzkagu. Behin eta berriz, ez, hala ere ikusten ari gera, menpean hartuta daukala momentu honetan, ez, Dominio Bilbao-Basketek aurkaria, Olimpia Ljubljana iparra galduta, ez, hasierako txinparta hori galdu egin du, saiatzen ari dira, presioa eginez noiz behinka, baino hain ustegabe horik ez dira ikusten, ez, oain konzentrazio gehiago ari da bitzen Bilbao Basket, eta opari gutxiago jasotzen ari da Olimpia Ljubljana. Bai, saiestu beharrean da gainera hori, aukera igeztio eman behar Olimpiari, ze azitzen balin bada, joanekoan ere ikusi genuen, aukera pur bat ikusi ezkero, hazi eta arropuztu egingo da. Oso talde arriskutsua da, ez, beti egoten da partidan sartuta. Beraiek ere badakite, ez, Bilbao Basketen aukera gutxi izango direla, baino bere aukerak baliatzeko horre egongo dira beti prest eta zirrikitu bat ikusten badute, eta aukerarekin iristeko momentua partidaren bukaerara hortan egongo dira. Zagoratxek, 37 eta 45, utzi du behineko markagailua, berriro utxarte dugu, izan ere Sitok utxarte bat falta zuen eta eraso antolatu nahi du, ea zer dioen. Primero, against pressure. Suárez. Here, Giorgio. Here, okay? Lehenengo presioaren zain, Take it out. presio hori nola aurre egin, And left. iritsizkero. Go against pressure. And now, we play 12. Listen, 12. Erain jokaldia erasoan, hori espalin badago. Ladies, pass the ball, and now Ru, pass the ball inside. And we are coming, and we are faking, and the last player is Ladies. Bertan zentzako da jokaldia, lehenengo zatia bukatzeko, baina lehenengo zati honetan dudarik gabe, eztanda egin du Mirza Begitzen sarrerak. Ze egin duen guztia ondo eta asko balintzatu du esloveniarren lana atzean ezin izan dutelako eutsi eta horrek eman dio arnasbidea Dominioni markagailuan, pixkanaka ies hasi zedin, Bai, bika jokatu du, ez, taldekideek behin eta berriz bilatu dute, ez, bere posizioan Mirza Begic eta nahi bezala jokatu du hor beheko zutonean. Luze jokatu nahi du eta bertan zentada da jokaldia, naiz eta Ruofor bakarri dagoen, oso bakar, eta ara zel lortu duen hirukoa berriro, bigarrena partida honetan Alex Ruofek, Ohaiokoa txukunari da dudari gabe, hasierako bostekoan sartuta gaur, Wright, nola edo ala jarraitu nahi zuen, itxi egin diote bidea lehenik Bertansek eta gero Ruofek berak, eta honen bestez bukatu da lehenengo zatia eta markagailuan alde handia dauka unenetan Dominion Bilbao Basketek. Ruofek hirukoa sartu eta gero. 37 eta 48. Pixkanaka, bere bidetik ari da Dominion Bilbao Basket, kontuan hartuta etxetik kanporari dela, beste behin, eta Olimpiak hori ere, Olimpiarentzat zama da. Kanpotik edo kanpoan, orain arte, galdu gabe dagoen talde bat aurrean eukitzea, zer pentsarazten bai du? Zaleek ere ikusten dute, ez, nagusitasun izugarria dagoela, ez, Dominion Bilbao Basketek nahi bezala gobernatu dulako partida, eta azkenean, ikusita, ez, nola jarri zaion markagailua zalantzak izango ditu Olimpia Ljubljanak. Hobekuntza egin du, baloi galduetan 6 galduta zeuzkalako Bilbao Basketek lehenengo laurdenean eta 2 bakarrik, ez, eta, Begitzen lan azpimarratzeko, baina talde guztiaren betez. 29 puntu sartu dute bilbotarrek, bigarren laurden honetan, hortxe duzue, atsenaliko markagailua 11 puntuko aldea, 50 ez da iritsi, baina etxetik kanpora, bere bidetik ari da beste behin Dominion. Ljubljanako Stozitxe arenara egin behar dugu berriro, bigarren zatia laiztera hasiko baita, eta lehenengo zatiaren ondarrean lortu du Dominion Bilbao Basketek orain arte markagailuan duen alderik nagusiena. 11 puntu, 37 eta 48 bukatu bai da. Lehenengo zatia, bigarren laurdenean 29 puntu sartu dituzte Sito Alonsorenek, eta puntu alorrean bertan ze balin bada nagusi, esan beharra dago, Mirza Begicek jokatu dituen minutuak benetan minutu onak izan dira eta arekin etorri da
gorakada markagailuan. Gaur ematen du Eurokapeko jardunaldi honetan beltzezkoekin jokatutako hainbat joklari protagonista bihurtu nahi dutela. Lehenengo zatian aipatu dizugu, Kino Kolonek egin duen lana, Unix Kazanen garaipenean, 15 puntu, 11 errebote eta 13 asistentzia, zenbaki ikaragarria dira horiek, partida osoa jokatuta, hori bai. Latavius Williams ere, txukun eta duela gutxi Paokek lortu duen garaipenean, Paokek oraindik ez du sailkapena lortu, baina gaur behar zuen irabazi, eta irabazi eta etxean, bere aukerak baditu eta Basileadisek egin duen lana azpimarragarria da. 32 puntuko balorazioa. Seikoetan izugarri hasi du, hartzen zuen guztia sartzen, eta azkenean 6-3 sartu ditu, 11 alegin egin eta gero, 32 puntuko balorazioa eta 27 puntu. Eta, hoxean, hori albo batera utzita, uste partidu erdia ez, baina ondo bideratuta dokala lana oraingoz Dominion Bilbao Basketek eta Olimpiak mirari baten duk esango, baina lan itzela bai, partidu hau irabazi ahal izateko. Bai, oraindik 20 minutu gelditzen dira, ez, esan behar dugu gaineaz, presio gutxiarekin egia jokatzen Dominion Bilbao Basket gaurko partida, presioa beste aldean dagolako. Eta askotan eskuezunak ez dire ezaten oso onak, ez, garaipenaren bila joateko, Olimpialu bilanak zaitasunak izango ditu. Hala ere 20 minutu asko dira eta noiz behinka txakalaldiak izaten dira, baina sensazio oso onak banatu ditu lehenengo zatian Zitor Losetan. Hasi da bigarren zatia eta orain hasieratik kantxan dira bai Raul eta baita Munbru ere. Munbru ez du gauza hundirik egin lehenengo zatian, Begitxe ere hortxe da, eta hor utxegin duen lehenengo jaurtik eta zerbait esatearren, eta Munbru zari nintzen, baina Munbruen eskerreko belaun horri ez dago nahi bezain ondo, eta zainketa ere jasotzen ari da, aspalditik esango nuke. Baloia gaizki, sartu nahi zuen barrura Raulek, falta Wrighti, balantzea erabate, gainituta zeukalako Wrightek. Eta bila hortik eta esango ditu. Bai, hor Raul Lopezek nahi zuen jokatu Begitxekin, baina Begitxo hendikan posizioa hartu gabe zegoen, eta defenditzaileak oso ondo egerri dio, ez, irakurketa azkarra egin ondoren aukera izan dute baloi hori lapurtzeko eta kontrasoen bila joteko. Berriro bostekoan da. Wright, 38 eta 48, baloi horren bila Lapornik, aurre hartu dio Alex Munbruk, eta beti ere korrik egiteko keinu baldarra ez nuke izango, baina ezkerreko belaun hortan daukan arazotxo horrekin bizitasuna falto du. Alex Munbru, hor da, pasea orain, goiti jaso du, ondo banatu, aurpegia eman dio Munbruk, ona zen aukera, Mendia ez da iritsi, baina baloia etorri zaio Raul Lopezi. Eta Mendia jokatu dituen minutu onak izan direnez, hor jarraitzen du kantxan. 10 puntuko aldea, gelditu bezala jaurtik eta Raul Lopezek, errebotea Zakisek harrapatu du. Right. Lesitxik keinu bat egin, hortxe da pasea, Mendiarekin gelitu bai da, eta Lesitxek ezkerrez, baloia saskibarruan utzi du, 8 puntuko aldea. Oain transizioan nahi zuen jokatu ez, abiadura gehiago sartu dio Wrightek bere taldeari, eta hor ikusita gainera zailtasuna dituen, ez, kokatzeko Borja Mendiak bere aurka jokatu nahi zuen Wrightek. Mendia, dateatuta geratu da, blokeoa legez kanpoko egin baitio Lapornikek. Bakatu Robatek. Minutu terri jontzegu, Bertans, ondo. Behin lehenengo pausori gaindituta daukanean, ez da gelitzen eta vertikaltasunez jotzen du aurrera. Helduta zeukan Lapornikek. Gaur partia txarra, ari da jokatzen, jokalari gaztea. 2 puntu bakarrik eta zailtasun izugarriak Bertans defenditzen. Joanekoan ez bezala. Bai. Bai Lapornik eta baita Mesicek nahi bezala jokatu zuten bereziki bigarren zatian. Hor da Lapornik berriz, Lesic. Hor ondo neurtzen ditu urratxeak eta baita noiz aurti behar duen. Talde honetako Izarra Wrightekin batera, erreferentzia behintzat bai. Eta bai ligan eta baita Eurokapen, Liga Adriatikoan esan nahi dut, bera da nagusia. Berriz ere
Begitxekin jokatu nahian Raul López, baina pase hori Bai, oso txarra izan da ez. mozketa aspaldi gina egiten hasia zen Begitx. Karmaietan ez zulo asko, baina 12.000 lagun sartzen dira. Ez dozitzen eta ala ere 5.000 hurbildu dira gaur partido ikustera. Lesic, hortikan minik ez du egingo. Zakiz, Lapornik eman eta Raulek lehen egin duena orain Lapornik berak. Buruz, ari dira jokatzen eta noiz behinka gertatzen dira horrelakoak. Behatzi puntuko tartea markagailuan, Bertans, zabaldu da Borja, Mendiak Mumbruri, beheko zutoinean, Zakisen aurrean, pausu atzera, baloia ez da sartu, Robatek errebote hartu, Lapornik eman, Zakisen etorreran zai, bloke hori baliatu du, eta jaurtik eta ona zen, baina sartu ez duenez, ez zeukan errebote almenik Lo Olimpiak. Begitxen eskuetara, aldaratzea. Ondo zabaldu, Mendia, Hausart. Robat. Eta berriro Balentzea galduta zeukan defentsan dominionek eta falta zuzenean egitera Raul López. Bueno, ez da egite partidu honek bigarri irakurketa bat ere eman behar digu eta Sito Alonsok erabili nahi du. Irabazteko balin bada ondo, baina bereziki Begitx talde dinamikan sartzeko. Eta diferentzia honekin uste dut hori baliatu beharko luketela beltzezkoek. Bai, ala dirudi, ez? Sistemak lantzen joan pixkanaka, lehen baileen egokitu dadin Mirza Begitx. Zakitxek kale, Raul. Hor gelitu behar duz, Begitx eta Mendia falta dute erasora gehitzea. Egoera honean hartu baloia eta zabaldu kanpora. Mumbruk, Mendiaren jaurtik eta ez. Robat. Barrura Robatek. Eta falta Mendiarena. Bai, lurrean zegoen eta... Edo hartu egin dute besterik gabe. Ez ohartu, nik uste ohartu egin dutela ez heltzeko Lesic, iruditu zait. Momentuz hori da. Raitek atzera, Robat. Ze irakurketa azkarra egin duen Raitek, ikusita Zagoratxe baloia jasotzeko zeuzkan arazoak. Lau minutu joango dira Leicester. Eta kontu zibilar du Dominion Bilbao Basketek susperrali txiki hauekin, ze bere momentu harrapatzen badu Olimpiak, agian sufritu dezakea talde bilbotarrak. Bai, eta badirudi oain asko zebeto hori dela jokatzen, ez? Bigarren laurdenean zalantza asko izan ditu Olimpia Lubienak, baina orain tensio gehiagorekin, oso vertikaltasunarekin ari da jokatzen. Ez da gauza bera Lesic horregotea edo ez, Kosta zaio baloi hori jasotzea Suarezi. Atzean gelitu da Lesic, ez dago defentsa kokatuta, falta erasoan Suarezek. Bertansek ez du ezer ulertzen. Zertara dator hori? Ez zegoen premiarik. Hirugarrena du Maokoak. Hor 3 gizon joan dira Lesicen atea ixtera. Berrogeita lau eta 51. Raitek atzera, Lesic. Zagoratx, Ale Suarez egin. Lapornikek berriro barrura Zagoratxi. Buelta eman. Eta saria. 5 puntura ipini dira esloveniarrak eta Bogris kantxan da. Horreko etenaldia baliatuta. Gauza bitxia ikusten ari gara ala ere etxetik kanpoko partidu batzutan. Aldea izan eta gero sufrimenduarekin bukatzen du Dominion Bilbao Basketek. Zate baterako Italian, gertatu zitzaion hori. Suarez,
Aske zegoen hor, bigarreko jaurtik eta zen. Hala ere ikusten ari gara, ez? Partidan hasi den bezala, berriz ere tensio gehiago ezarri diola kantxan Olimpia Lubianak. Eta lasai etxean ikusten dugu Bilbo Basket, orain arte 5 minutu pasan ondoren 3 puntu. Bakarrik sartu ditu laurden honetan. Ondo behartu du falta hori, Zanak. Wright berez antolatzailea eta puntu egilea da, baina talde honetan errebotean ere laguntzen du. Gaur ez hainbeste, 6 bat ez beste, orain arte, eta gaur ez hainbeste. Ombru eta Robat, ez. Gaur utxartea. Abeda, baloia eskuratu du Bogrisek, Bai. Bogrisen lanak eman dio, baloi hori Mumbruri aurrekoa konpontzeko, zuzentzeko. Uztartea eskatzea zijoan. Eta uste bertan bera utzi duela, hori ikusita. Right, 46 eta 53. Joanekoan 80 eta 83 irabazi zuen Olimpiak. Lesitxek ez, baloia jaso du Bogrisek, Jana, presari gabe. Right eta Jana. Menduko txiki bat ere hartu nahiko du dominionek. Haze pasea. Suarezek ez eta Mumbruk jarraipena eginez, baloi harrapatu berriro erasoan, 4 puntu jarraian. Eta berriro alde, txikia markagailuan, 9 puntu. Robaten alegina gaitzer dit, Bertans baloi horren bila eta ies egin dio. Hirugarren laurdenetan partidak ez dauka jaberik, Ez dago kontrolik ez alde baten eta ez bestean, ez? Bazirudien zerbait egiteko kapaz izango zirela, ez? Olimpia Lubianako jokalariak. Baina berriz ere txakalaldia eta dida batean, ez? Lortu du berriz ere aldea lasai jokatzeko aukerarekin Bilbo Basketek eta nik uste dut oain bai, ez? Defensa hobeagoa betetzen ari dela talde moduan. Lapornikek Wrighti. Ondo itxidu errebotea Suarezek berriro. Errebotean ez dira bi talde jaio hauek Eurokopa honetan, baina uste dut dominionek erakutsi behar duela gehiago dela. Gabezia handia daukalako Olimpiak, bere taulazpian eta zesanik ez aurrean ere. Oso garbi ikusi du, bai. Janak, bigarren hirukoa sartu du, Rochesterrekoak eta utxartea eskatu beharrean, Potornitxe entrenatzaile esloveniarra. Janak hau egin ostean. Osean, korrika egitea eta jaurtitzea atsegin dute bi talde hauek, eta datua horrago, bikoetan Olimpia laugarren talderik eraginkorrena da. Hori lehenengo zatian erakutsi du. Hirukoetan berriz kontrakoa eta pixkanaka bere zenbaki horietara datorre Dominio Bilbo Basket. 8 hiruko dagoeneko Janak azkena sartu eta gero, eta portzentaiak ere goraka, baina eraberean, atsenaldian esitoren taldeak esate baterako, bikoetan 160 bat zeramatzan. Bai, nik uste dut erakusten dula nahiko garbi, ez? Olimpia Lubiana baino kalitate gehiago daukala, ez? Taldeak, Bilbo Basketek eta hori erakusi nahirik ikusten dugu baina eta berriz, ez? Dauka presio horik marka joan, baino begiratu ezkero zenbakiei, ohiko zenbakiak erakusten ditu gaurko partidan ere, ez? 3,0 egunetikan 52 inguru hortan mugitzen da demoraldi guztian, Dominio Bilbo Basketek eta gaur ere hortxe dabil. Eta horrai pixkanaka ardura hartu nahian, Olimpia bueltatu dadin partidara, ez du hori egiten utzi nahi Dominionek, jakina, horrantzen ari da jokaldia, ondo zabaldu, Rudolfek magatilua pres, huts egin du, Uztaia jogabe baloi hortan, Robat, ez zuen Miribillako partidan jokatzerik izan, minatuta zegoen, geroztik, partidu guztietan izan da, Lesitx egon den bezalaxe, eta baloi hauek eskertzekoa dira. Oso pase indartsua izan da eta hain gertu egon ondoren nik uste dut ez zuela espero, ez? Hainbesteko indarrakin ikustea pase hori Wrightek. Zer izan den Olimpia eta zer den gaur egun, baina azken baten belaunaldian kontua izaten da. Jolari haundi eta part asko irten bai da talde honetatik, beste garai batzu ziren, jakina. Garai honak, ze lauko finaletan izandako taldea da Olimpia eta Europa mailan gogoan izan
86an, 84an barka, Lausanako final hartan gertatu zena. Orduko Taure Senol hartu zuten mendean, Robatek eta Hauptmannek. Bueno, aurreko jokaldean gertatu denaren errepikapena. Bai. Runik, etakiz ikusi du bakarrik hor Bogrisekin, eta Bogrisek berriz ere baloia jaso, dagoeneko 2 daramatza eskuratuta. Bana. Patxada nahitzen. Runi prez, zutitzeko aukera zeukan eta falta Runikek ez, urratxak egin ditu lehenago. Alex Munbrook. Garbiak izan dira. Bai, bestaldetik hain garbi izan ikusten, baina hor oso garbi ikusi da. Zagoratx. Rudnik. Zaio jaurtitzen utzi behar, 3-3 sartu ditu lehenengo zatian, eta Jana espada gainean dago, baina arriskua ere hemen da, falta. Hala ere esan behar dugu ondo kudeatzen ari dela partida, ez? Bilbo Basket orain arte ikusita zer daukan aurrean, ez? Energia gehiegi gastatu gabe badirudi aukera izango duela partida aurrera ateratzeko. Espaldin badago ustegaberik, ez? Orain arte nahiko zuzen ari da jokatzen, aldaketak ondo eginez, minutua banatuz, eta Sito Alonsok ez du ikusten, ez? Arrisku gehiegi orain arte. Koloniako selekzioarekin aritutakoa da, udara honetan, Eurobasketean, Luka Rudnik. Garrantzitsua da, beti ere asteburuan Bilbon gogoko duten derbia izango dutelako, Laura Kutsaren aurka datorren igande guardian. Jana, urrutitik, berri hori garbi ikusi du jaurtiketa hori. Rudnik ez zegoen gainean. Rudnik berak dauka baloia, ondo Suarez, ez dio pasea sartzen utzi Zagoratxi eta Arak segertatu den gerora. Robatek zuzenean kanpora. Eta Alex Suarezen meritua da, Zagoratxe motelagoa, Suarez berriz arinagoa eta arintasun horrek saria eman dio jokali horretan. Ruf, indarra etzeukala, hortxe adibidea, badu. Partidaria jokatzen, dagoeneko 10 puntu eta 4 errebote daramatza. Adarrikapen txiki bat. 10 puntuko aldean ari da dominio Bilbao Basket laurden hontan. Bigarren laurdenean 8 puntuko aldean ibili eta gero. Eta laurden hau izango da orain arte ikusi dugun estuena edo berdintxuena. Eta hori dudari gabe, mesede egingo dio azken laurdenari begira talde bilbotarrari. Hiru urterako hitzartu da Mija Lapornik Esloveniarekin. 2012an Esloveniako selekzioarekin 20 urte azpiko Europako txapelketa irabazitakoa da. Hemen gaur oso gutxi ikusi dugune Mesicek. Bai, nik uste bere partiduriko berena agian Bilbon jokatu zuela, ez? Geoztikan bere zenbakiak ez dira, ez? Einbestekoak, hala ere esan berdego etorkizun izugarria daukala jokalaren. Oso errez hartu da Rudniken aurrean Jana, alegin hori Rudnikek ez du gauzatzerik izan eta 11 puntuko aldea zen atsedenaldian, orain berriz laurden hau irabazi egin du Olimpiak, 15 eta 14, baina 10 puntuko aldearekin iritsiko da azken 10 minututara Sito Alonsoren taldea. Prekoče prvu rukno prodor se on! Faul! Kaj jebi ga! Etenaldi honetan eta markailua dagoen bezala egonda, Potosnik ez da isildu ere egin. Burrumba batean, oiuka, gero baretu da apur bat, aginduak behar den bezala emateko, eta inork ez du tutik ere esan
aulkian. Azarre, entrenatzailea, ikusita gainaz nola hasi duen laurdena, ez, Olimpia Lubianak, nahiko ondo, erritmoz, baino gero berriz ere hobekuntza egin ondoren bere defentsan, eta zer esanik ez erasoan, dominuen bero basketek, beherakada berriz ere, eta aldea berdin samar, arriskoen ikusten du garaipena, eta agian horregatikan, ez, lehen aipatu duzu, gaur garaipena lortu ezkeo, sailkapena lortuko zuela, eta galdu ezkero kontuz, ez, arriskoa daukalako kanpoan gelditzeko, eta presio izugarria dauka entrenatzaile gazteak, Potosnikek. Bueno, eta ez hori bakarrik, irabazita garbi dago lehen edo bigarren postuan bukatuko dela Dominion Bilbao Basketek, datorren asteko jardunalia geratzen delako jokatzeko. Eta Olimpiak deskuiduan irabaziko balu, bate dakiz, Olimpia bigarren izatea iritsi daiteke. Egia esan, bi partidak irabazi beharko lituzke, eta ondo gainera. Datorren astean, dagoeneko aukerarik ez daukan Bonen kantxan, aritu behar dute esloveniarrek. Eta saltsa dago, ze Oldenburgek piztu egin du 3. eta 4. posturako borroka, eta nola gainera. Atzon Lanterren kantxan irabazi eta gero. 52 eta 62, bere lan egiten ari da talde bilbotarra. Kosta intzaio neurri hartzea partidari, baina ofizioa zerbaiterako dauka. Eta hori erakusten ari da, bigarren laurdenaz geroztik bereziki. Bueno, lehenengo laurdenaren ondarrean hasi da zertzeladak ematen. Horre denbora gainean zuen janak, tartara errebotan ez dago kolorik, Ez, alde nabarmena. Baloi banatu guztiak, beltzezkoentza dira, bertans, ondo gelditu daba. Gaur Mesicek minutu asko ez ditu izan, azkeneko laurdenan hortxe da 9 zenbakidun gaztea. Zen falta bada, laugarrena. Bai, laugarrena. Mendiak eta Suarezek badute lana, Zagoratx, Zakiz eta Lesic, gorpuzkera sendoagoak dituztelako. Eta kontaktuan ari dira Zamak pilatzen. Ruoff. Lasaitasuna eskatzen ari zen bertans. Ez dago lasaitasunik, ikusi du aukera hori Ale Suarezek, Mesicek. Ibenako mutiko gaztea. Ruoffen falta, hortxe. Beda izan ezpada Bogrisena behar bada, ze Ruoffek legezken du baloia. Baina ez Bogrisek ez ote du luzatu besoa hor. Hortxe bai. Mesicek. Oskarra da lehenengo pauso hori ematen, eta ze ondo utzi dion Ruoffek. Rudniren falta. Ezinean ikusten ditugu. Bai, ez dute iraunkorra aurkitzen. Ez, konfiantza gutxirekin. Dominione berak usten. Jarraikortasun hori gabe jai dute, konturatzen ari dira. Hori uste eta aspaldi konturatu direla. Hori azken baten aurkariaren meritua baino ez da. Ondo bestaldera, ze ondo apurtu den pauso horrekin Ruoffek, eta jarraitzen du partida bikaina jokatzen hoja jokoa. Gaur bai zaiola inongo aitzakirik ipini behar. Eta pixkanaka ari da, bere mailara iristen. Alemaniako ligan ikusi dugun jokalari langile izateaz gain, beste zerbait ere badauka. Bai, gaur ere ikusten dugu, 14 puntu, dagoeneko 4 errebote ere bai, eta laguntzen, taldeari. Askotan esaten dugu, oso jokalari hotza dela, eta, zerbait gehiago egiteko kapaz dela, baina, gaur badirudi oso implikatuta dagoela, eta bere zenbakiak bere onera ekarri dituela. Hain zuzen ere, ark jarri du 10 puntuko aldeo markagailuan, orain arte bilbotarrek izan duten nagusiena da. 5. falta egin duenean Ale Suarezek, kantxara Borja Mendia, haren ordez, Rudnik. Erraipena egina zeukan ondo Zakiz, Lesic kanpoan. Eta esperientzia zer den, trebezia hori irakutsi du berriro, trebetasuna, jokalari serbiarrak. Jokaldiak poliki egiten ditu eta doaiak erakutsita, pausua ze ondo zaintzen dituen, da jaurtik eta bilatu
aurkitu beharreko momentuan. Aurren zegoen kokatuta, ez? Erasoko falta hori jasotzeko Clevin Hanna eta ikutura ez du egin. Bertan, sasegurua da, Baloia jaso duen ala, besoa jasotzeko duen prestutasuna hortxe, eta eraginkortasuna ere bai. Pasea Bogrisek eman dio. Falta erasoan Zakisek edo Mesicek, ez da egit. Ni uste gaztearena izan dela. Bai, ala ematen zuen, mosketa hortan. Epaileak irizpide berdina erabiltzen ari da, hasieratik bukaeraraino, ez, orain arte, eta hemen ikusten dugu, ez, nola mugitu duen zeharkako blokeo hortan. 13 puntu. Bertantz. Eko zuzoinean kokatu da Ruoff, Mendia, eta Bertantzek zuzeneko hartu du berriro. Baloia hor jasotzen duen bakoitzeko lehenengo pausarekin, apurtu egiten du goitik bera esloveniarren defentsa, 15 puntu eta partidua pixkanaka bilbotarren aldera beste behin etxetik kanpora ari direla. Laurden bakoitiak, lehenengo eta hirugarrena Olimpiaren alde, baina alde gutxigatik, 21 eta 19 lehenengoan, 15 eta 14 hirugarrenean. Bikoitia berriz, Bilbotarren aldera 16 eta 29 bigarren laurdenean, eta dagoeneko 2 eta 7 partziala dugu laugarren honetan. 15 puntuko tartea, takite Begic berriz ere ikusiko dugu, nik uste baietz. Naiz eta Bogrisen lana ona den, gaur ere. Mesicek. Baina Dominione falta duen gauza bakarra da, Herbele berriz ere kantxan agertzea. Eta bien bitartean entrenatzaile batek esango du. Behondigula, ez? Ze emaitzak hor daude. Oso lasa ikusten dugu, ez? Zito Alonso, noiz behinka, ez? Alkoa banatuz, nahi duelako, ez? Mantendu albaldin bada tensioa eta erabaki partida. Zakiz. Denbora gortu zaie, defentsa ona. Hori nahi zuen Zito Alonsok. Eurocup honetan nahi zuena lortu du. Jokalari guztiak erabili, inplikatu eta erantzuna hortxe da, kantxan. Kontuan izan berdu bainaz, ez? Astean zehar 2 partida jokatzen dituela, bidaiak ere hor daude, tartean desgaste izaten da, eta momentu honetan jokalari guztiak erabiltzea oso interesgarria iruditzen zaitez, eta horrelako partidan areta hobeto, ez? Banatzen baitu minutuak ondo iristeko, ez? Endesaligako partidutara horre ere badakilako, ez? Zenbateko garrantzia daukan partidak aurrera ateatzea, kopari begira. Kuriosoa eta oso bitxia, orain arte gertatu dena dauzkazun 2 porrotak etxean. Goitiak egin ditu Borja Mendiak, ze kanpoko partidu guztiak irabazi ditu gaur arte, eta ematen du laurekin ez dela konforme Dominion Bilbao Basket. 5. ere gertu bai dauka etxetik kanpora. Gainera, zenbaki borobil bat ere gauzatuko du, ze Eurocup honetan 59 garaipen daramatza guztira, orain arte parte hartutako urtetan eta 50. gertu dauka. Kontorazo, garbia, erresa, du balio Wrighten aleginak, taulan jo bai du Bertantzen baloi horrek. Olimpiak orain, ez du. Aritu beharko du azkeneko jardunaldian. Hala ere ikusteke dago, ez, ze gertatuko den, baino agian gauzeukan aukera aurrera atzatzeko partida, helburu horrekin kantxaratu dira, baino gero ikusi du, ez, aurkaria oso konzentratuta zegoela, eta nahi bezala ari dela kudeatzen partida. Berriz ere Ruoffek eskuratu du baloi hori, 2 jarraian, 54 eta 71. Ana, 3. 54 eta 73. Amore manda, ez, jokalariak, entrenatzaileak nahi du, zerbait zuzendu baino. 9 dago honeko. Utxartea. Odosnik jarraitzen du garrasika. Dura digabe, ez du asko laguntzen, areta gutxiago egoera honetan.
Ej, igramo jedna vrti, igramo za njega, pa daj samo staviti. Pas, pas. Nije bitno napad, daj samo bolno. Trentori puntu batez irabazi zion ba, lehenengo jardunaldian, Nanterri 13 puntugatik, eta Nanterrekin behar bada jokatu beharko du sailkapena, Olimpiak ze hartu eta sartutako puntuetan berrinduta daude frantziarrak eta esloveniarrak. Hori bai, esloveniarrek datorren astean Bonera egingo dute, eta Nanterrek berriz Oldenburgera. Eta Oldenburgen maila bigarren itzulian denok ikusi genuen aurreko astean. Hobekuntza nabarmen egin du, bai. Maizito Alonsok ere aipatu zuen, bere aurka jokatutako partida hortan. Eta egia da, kalitate aldetikan badaukatela. Agian defensan falta zaio tensio pixka bat, baina ikusitan nola dagoen momentu honetan multzoa, kontuz. Eta beste detailea, Endesa Ligako lau taldeak sailkatuta daudela aurrengo faserako. Atzo Kaik ez zuen jokatu, baina Nantziren porrotak albideratu du mainuen sailkapenak. Beraz, Valentzia, galdu gabe dagoena, Herbalife, Kai eta Dominion Bilbao Basket urrengo fasean izango dira. Lesic hemendiarekin gelditu da, laguntza ondo egin du Janak, eta urratsak egin ditu Lesicek honen bestez. Berez ere Borja Mendiaren defensa bikaina eta Klebin Janaren laguntza, 2-1 egin ondoren hor. Urratsak, garbiak. Entrenatzaia gustu egoteko modua, hori ikusita. Janak egin duen irakurketa azkarra, Mendia laguntzera jodu, eta baloia eskuratu honen bestez. Eske Bogris, Mendiak bestaldera, Janari utzi, jarraipena bazegoen, baina ondo itxi du Lesicek, pikanrole, ustezko pikanrola, bertan Sekale, Wright, Rudniki eman, bi antolatzaileak aldi berean kantxan daude orain Olimpian, eta hala ere baloiak ematen jarraitzen dute, eta kontrasoan, zitala baino zitalagoa da Dominion Bilbao Basket. Saskirak eta ez, baina falta bai Janaren gainean. Dagoeneko historiarik ez dauka partida honek, historia egiten jarraitzen duen talde bakarra, momentuz lehenengo fasean Dominion Bilbao Basket da bere multzoan eta berezi bietxirik kanpora. Hau marka da gero, Bost partida jokatu eta guztiak irabazi Bilbotik urruti. Ikusita nola hasi zuen, aurtengo Eurocup galtzen etxean zalantza batzuk, gala ere ikusitan nola zegoen multzoa, bazirudien, zuzenketa bat egiteko aukera izango zutela eta nola gainaz, etxetik kanpo irabazten jarritzen du eta etxean galdu ondoren ere urduritasun gutxi ikusi zitzaion taldeari. 20 puntuko tartea markagailuan dagoeneko 4 minutu pasatxo bukaera iristeko. Begitzen estreineko partida izan da, jaurtiketa bakarra utzi egin du esloveniarrak, bere talde hoiaren aurkari da, iaz hain justu ere Begitzek talde honekin Eurocupen 3 partida jokatu zituen. Gero azaroan, zauraren 3. astean iritsi zen Gasteiza. Denboraldi osorako hasiera baten ez, hilabeterako sinatu zuelako, baina Hamiltonen kanporatzeak eman zion urte osoan jokatzeko parada, aukera. Probat, berriz ere txapela Ruofek, zenba daramatza, 2 edo 3 bai ez? Gutxienez. Bai. Gaur leku guztietan azaltzen ari da, eta erakusten du prest dagoela, denetik egiteko. 2 daramatza. Lehen bat egin duelako eta bigarren hau. Todorovic, du asko jokatu. Gutxien jokatu duena, orain arte. Erra, jokaldia. Bikaina. Sistema lantzeko partida proposa. Mendiaren 4. puntua da. Bogrisek gauza hon bat balen badauka, baloia banatzerakoan. Haukan abilezia txiki hori, lehendik ere ipatu dugu. Ruofek ikutu. Gustora dago Ruof, egiten ari den lanarekin, puntua pilatzeaz gain, atzean ere, itzel, ari da. 16 puntuko balorazioa gaurko partidan. Galdu dugu jokaldia, balio du Saskirak eta horrek, eta falta Todorovic edo Mendiaren abietako batena izango da. Eta albistea ez. Mendiarena da. Toia bor kantxan, eseri du Jana, badirudi Raul Lopezek ere gehiago ez duela jokatuko, eta
jokalari gaztearekin bukatuko duela antolatzaile posizioa. Eta horrek esan nahi du, Begitx ere, begira egongo dela, ikusten nahi zuzen ere nola burutu behar diren sistemak, geratzen diren 3 minutu hauetan. Egin barreko guztia egin du eta genion bezala, ondo. Falta erasoan. Litekeena. Ikusita nola dagoen partida zalantzara ez dugu jarriko, ez? Bainaren irizpidea baina. Kolpelatza hartuko du Olimpiak, eta aldiz, Moralesko ziztada, asteburuari begira Dominion Bilbao Basketek. Right, Bori bere gainean, Zagoratx. Bat deitu du, etorri da Esloveniarra, baloi horren pila, errebertsoarekin aurrera egin nahi zuen, eta hortxe zenprez berriro, Bogris, lastima gero Boriri baloia kendu izana. Makovicek. Lehen aliz egin dute presioa eta ondorioa... Falta. Defensari bitatu dira. Bai. Nik asko ez dut ulertzen, partidua galduta okanean zertara datorren hau. Lehen egin barreko kontua zen eta. Bai, agian txukuntzeko pixka bat, ez? Nik uste dut hor Potosnikek erabaki duela, ez? Pixka bat txukundu markagailua. Ikusita gainaz momentu honetan ze bostekoa daukan kantxan gainean Dominion Bilbao Basketek eta agian hurbiltzea nahiko zuen, ez? Edo nahiko du markagailuan, baino ikusita ze gertatu den partidan ezertarako ados nago, eta badirudi zaleak ere ohituta daudela, ez? Saskibaloi punta-puntakoa ikustea eta ikusita ze taldea daukaten patxadaz ikusten ari dira. Sito Alonso bostegunekin bukatuko du partida, ez zait iruditzen aldaketa gehiago egongo dituenik, Baldin eta Mendiak bosgarren falta egiten ez badu, 58 eta 77 eta Mendiak berak izango du aukera 6. puntua sartzeko. Eurokapen eta Dominion Bilbao Basketekin dagoenez geroztik, sekula ez ditu 6 puntu sartu. Gaur Abubakar ez dago Ljubljanan, Begitxek jokatu dulako. Makovic. 2 minutu pasatxo, Bori. Gorra izan behar du, Suediarrarentzat dituen minutu apurroiek, eta irteten denean, ze momentutan irteten den kantxara. Bai, begira zer daukan aurrean, ez? Hor dago Raul López, Jana, eta hor eskolta posizioan jokatzeko ere zailtasun izugarria ikusita nola dagoen bertan, ez? Orduan bere minutuak agurtu xamarrak ditu eta horregatik aprobetxatu behar ditu bere aukera guztiak. Aurrean selekzioan kide duen Ezakiz, dauka gaur beste behin Bertansek, eta bera da dudarik gabe, puntual horrean partida honetako Izarra, 26 daramatza guztira, 25. Eta valorazio onarekin bukatuko du bere lana, bere bete beharra gaur. Joanekoan 36 puntuko valorazioa, baloi hori eskuetan zeukane Horraitek eskuratu zuen Bilbon eta bide batez jardunaliko joklari izatera upatu zuen. Eta gaur berriz ez dakit gertu ibiliko da Bertans, naiz eta beste joklari batzuek zenbaki potolo eskuratu dituzten gaur arratsaldean bertan. Proba zintzilikatu da, 18 puntu galdea, berriz ere presioa Ljubljanak oso errez irten da. Aurreratutako defentsa horretatik Dominion Bilbao Basket, Todorovic, Wright, eta falta lurrean dagoen mutilarena da. Erasoan pitatu, ez dukondo erabili delako, ez? Hori da. Todorovici. Hemen Makovicen izena agertzen da. Keinu zatarra. Etzelako falta Makovicena, Todorovicena baizik. Esan behar dugu, Bogrisen lana bikain izan dela, ez? Defensako lanean, dagoeneko 6 baloi lapurtu ditu, eta hobekuntza nabarmen egin du, ez bakarrik gaur puntuari begira ez du ez askorik egin, baino errebotean eta defensako lanean bikain. Josean eta Todorovic bere honetik atera eta teknika egon da hor,
Erasoan Liubiana. Markagailua txukuntzeko. Eta presiori landuta zeukaten, Oso ondo atera dira, behin eta berriz. Zalantza batu izan dira partidaren hasieran, baina geroztikan zuzendu du Fito Alonso. Bertantz, kantxan orain xeri bakarra busteko horretan, Mendia, ondo. Bogris. Zenbakiekin bukatuko du Borja Mendiak, baita Bogrisek berak ere, Behatzigarren jarrunalia, hausnarketare bate egin beharra aldago, kontuan hartuta etxetik kanpora 5 garaipen nekin bukatuko dela Dominionek, eta bereziki datorren asteri begira, zer dago guztion galdera, ez da gauza bera bigarren bukatu edo lehenengo bukatu multzoan. Eta esan barra daukat, Josean, momentu honetan, gauza hoben bezala bukatuko balira, datorren urrengo fasean, lasto 32an, erne, Dominion Bilbao Basketek izango lituzken aurkariak, Verona, momentu honetan, Turkiako Banvit, eta Real Madrid. Euroligako momentu honetan, Real Madrid oraindik final jokatu behar du ostiralean, Bayernen kantxan. Agian horregatik komen izan gaur irabaztea, badazta ere. Gaizki pentsatzen hasita badakizu. Real Madrid tokatzen badima da, sarreran irabaziko du Dominion Bilbao Basketek, etxetik kanpora beste behin irabazi duen bezalaxe. Bejondeiela Bizkaitarrei, 5 partida Miribilatik kanpora guztiak irabazi, honekin 7. garaipena, eta orain datorren astean Trentoren aurka erabaki beharko du multzoko lidertzan bukatzen duen edo ez. Pozik, dudari gabe, pozarren alde ingo dute Estoitxe arenatik, bilbotarrek eta hor ikusi dugu Sito Alonso ere pozarren zela. Gustua goteko motiboa baditu, partida bikaina, borobila, minutua banatzeko, sistemak lantzeko, ikusteko nola etorri den Mirza Begic, jokalari guztiak erabili ditu, gauzonak ikusteko aukera izan dugu, Bogrisen lana defentsan, Dairis Bertasen partida bikaina, zenbakiari begira, 26 puntu eta 31ko balorazioa. Baina nik usteet taldeko defensa nahiko ondo ikusi dugula eta azkenean hasieratik bukaeraraino errestasun izugarria erakutsi duela, partida irabazteko. Bukatzeko bakarrik, gaur estreinekoan aritu den Mirza Begitzen zenbakiak aipatuko ditugu. 11 minutu eman ditu kantxan, 9 puntu sartu ditu, 2 errebote, 15 puntuko balorazioa, 4 falta jaso ditu, eta jaurtiketa libre marratik denak sartu ditu, bikoetan jaurtiketa bakarra utzi egin du. Bogris, Mendia, haien lana ere azpimarratu beharra dago, eta Janak pixka bat neurri hartu dinean partiduari, nahi bezala eraman du taldea 5. garaipen honetara etxetik kanpora. Besterik ez, Josean, datorren astean Miribilan izango gara eta ea ze gertatzen den multzoko lidertza jokoan egongo den partida horretan. Ondo izan? Berdin. Baita zuek ere?